Bocha.info. Sortuko bozeramaile Fernando Barrenak azaldu du, izandako atxiloketak zigor operazio bati erantzuten diela. Ez daukago gainera dudarik zigor operazio batetaz hitz egiten ari garela, hain zuzen bost inputatu hauek fiskaltzarekin akordio batera iritsi eta gero, eta gure ustez atxiloketa, beraien atxiloketak burutu zuten horiek, nahi zuten pertsona horiek gartzelara bueltatzea eta arrotarako erabiltzea beraien gogoz kontra, beraien borondatez kontra hartu zizkieten deklarazioak. Eta hori ez da gertatu, hori ez da posible izan, inputatuek fiskaltzarekin egindako akordioaren ondorioz. Behin berriro ere, beldurraren, izuaren, mezuaren aurrean gaude. Eta gaur, pertsona hauei eman zaien mezua izan du da, honetaz libratu egin zarete, baina hemen jarraitzen dugu, gogoratu ezazue zer gertatu zen, zuek eta zuen familiak gure eskuetan zaudete. Intimidazioa, edonundik begiratuta ere, zuzenbide estatu batean, inongo tokirik ez daukan. Bere balorazioan, Fernando Barrenak adierazi du, tortura salaketak desitxuratu eta ezabatu nahi dituztela, etaren violentzia soilik existitu dela saltzen duen errelatoa inposatzeko. Beraz, esango nuke, tortura salatzen duten iritziak, salaketa horiek lurretik botatzea, gutxiestea, anulatzea, guztiz funtsezkoa dela, hemen etaren violentzia baino ez dela egon esaten duten horien bertsioa edo errelatoa inposatzen jarraitzeko. Eta gorko polizia operazio horrekin, gure ustez berriro ere agerian gelditzen da, badagoela hemen parte bat, hain zuzen estatuak ordezkatzen duena, jarraitzen duena bortxakeria erabiltzen eta eskubideak bortxatzen, errealitatearen bertsio faltsu eta interesatu bat inposatzen jarraitzeko.